Eiffeltorrera igo nolako ardura, ta kontatzen didazu hori eta hura, bertatik bajatzeko ordua heldu da, ordua heldu da. Bajatzen hasi eta ezin dugu eten, ai pentsatuko nuke, pentsatu nahi nuken, amona bizi balitz zer esango luke, zer esango luke. Amonak esango duzuk bezala berdin, eta jarraitzen dezuekin eta ekin, urrena sartuko naiz lengusuarekin, lengusuarekin. Lengusua ere nahiko azita badago, nerabea denetik oraindik gehiago, igualdo Eiffeldorre hori baino gorago, baino ere gorago. Eiffeldorreak eman digun ez aukera, baina ikona zoaz orain lo hartzera, beko sua itzaltzeko garaia ote da, garaia ote da.